Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur uztailak 9 asteartea, peinetara bideratu behar genuen gure saioa, baina egoera dela medio, herri Sanferminetako txokora hurbildu gara, talde feministak antolatu duen prentsa aurrekora. Eta ondoren joango gara peinek ea zer dioten ikustera. Bueno, egunon eta eskerrik asko etortzeagatik, gaur uztailaren 9an mugimendu feminista herri mugimenduarekin batera, deialdi hau egin dugu berriz ere gure jaietan ematen ari diren sexu erasoak salatzeko. Dagoeneko eta azkenengo datuak ezagutu aurretik, Sanferminak hasi zirenetik, 3 emakumek pairatu dituzte intentsitate altuko erasoak. Eta hauetaz gain, beste 6 intentsitate baxuko eraso salatu dituzte ere. Uztailaren 7an, jendetza bildu ginen Gaztelu plazan. Momentu horretan ezagutzen genuen eraso sexuala salatzeko. Atzo jakin berri genuen, 6tik 7irako gauean, eraso horretaz gain, beste 2 eraso eman zirela. Berriz ere gure elkartasun eta babes osoa erasotuak izan diren emakumeekin. 3 egun baina ez dira pasa jaiak hasi direnetik, eta nahikoa da. Onartezina da gizon batzuek emakumeenganako dituzten jarrerak, ukimenak, baboseoa, jazarpenak, txapa maigabeak, bortxaketak, irainak, matxirulotaz nazkaturik gaude. Emakumeok ez dugu peajerik ordaindu behar gureak ere diren espazioak okupatzeko. Kaleak, gauak, jaiak ere gureak dira. Hauek gure Sanferminak dira, gure jaiak, eta ez gara inondik inora joango, edo hobe esan da, nahi dugun lekura joango gara, eta askatasunez biziko ditugu gure jaiak. Argi izan dezatela, soberan dauden bakarrak erasotzaileak dira. Gure hirian ez dugu erasotzailerik onartzen, eta kanporatuko ditugu, aurrean izango gaituzue. Bestetik eta aprobetxatuz hemen hainbat medio bildu zaretela, komunikabidei ere mezu argia helarazi nahi dizuegu. Erasoen kontrako borroka guztion ardura da, baita zuena ere. Onartezina da batzuek eragiten duzuen birbiktimazioa. Erasoen detaile morbosoa kontatuz, askotan gainera gezurutxak direnak. Eraso bat da, eta jendarteak ez dugu zertan jakin behar, ez emakumearen inguruko daturik, ez gertaeraren inguruko detaile nazkagarririk. Kontakizuna erasoa jasan duen emakumeari dagokio soilik. Eta bera da, noiz, nola eta non kontatu nahi duen erabakitzen duena, baldin eta kontatzea erabakitzen badu. Azkenik, mugimendu feministak eta herri mugimenduak gogor salatzen ditugu eman diren erasoak, eta aldi berean, tinko txalotzen dugu erasoen aurrean herriak eman duen erantzuna. Guztion artean lortuko dugu erasotzaileak kanporatzea eta behingoz jai parekideak izatea. Bueno, prentsa aurrekoa ikusi ondoren, guazen orain peinako kideek zer dioten ikustera. Oraingoan Einautekin gaude, hoberena peinako txarangakidea dena, eta Sanferminetan bere lehenengo aldia da. Kaixo, zer moduz? Ondo. Eta, bueno, zer moduz jotzen txarangarekin, Sanferminetan jende asko? Bai, goizetan ez hainbeste, baina atxaletan, bai, igoera eta jetxera bastante, jetxera gehiago. Eta agobiatzen zarete hainbeste jenderekin edo disfrutatzen duzue? Peinako jendeak beste guitegu zirkulo baten, eta orduan musikoak lasa egoa, zero kanpokoak igual ez hainbeste, baina gu ondo juten gara. Eta aurre ikusten zenituen horrela Sanferminak? Uste nun igoeran jendere joango zara, baina ustela guaingot biegun bastante ondo, guainikan falda. Eta, bueno, Sanfermin osoetan zehar joko duzue, edo bakarrik egun batzuk? Bai, txarangak egunero 7 hasi eta 14 arte, eta batzuk igual etortzeia, juteia, lana o beste arrazonatik, baina bai, haibez nik egunero. Eta, bueno, gogoak dituzu oraindik geratzen dira eguna. Bai, oraindik hasi besteik ez dira, orain ja, orain bidalo, bueno, ja. Eta parranda egiteko tartea ere aurkitu duzue?
Bai, bueno, atzo eta gaur goizen jo behar genuen, eta orduan guaindik klase, baina bihartik aurrera ja algoa pixka luzatu ja gaua. Bueno, oso ondo pasa eta mila esker. Vale, eskerrik asko. Agur. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Oraingoan Amaiurrekin gaude, Alegria Peñako kidea dena, kaixo zer moduz? Ongi, ja nekatutak. Ja, oraindik bederatzi da, Ja, baina atzo izan genuen gauean txaranga eta nekatutak. Eta, bueno, zer moduz joaten ari dira San Ferminak momentuz? Zer? Zer moduz joaten ari dira San Ferminak momentuz? Ongi, demasiado bien. Nolakoa da Peñako partaide bat izatea, eta nola bizi dira San Ferminak Peña baten barrutik? Polita, goizean Peñara etortzen zara, bermu hartzera, gero janaria lagunekin, gero zezenketaren sarrerak hartzera eta atxaldean disfrutatzera, zezen plazan. Eta gero zezenketak eta ondoren txarangarekin ere ibilbidea egiten duzu ez, da? Bai, txarangarekin buelta Peñara, eta gero batzuk etxera eta batzuk segitzen dute. Beraz lo gutxi. Ni lo asko bai. Eta nola aurre ikusten dituzu geratzen diren egunak? Ongi. Atera barzara egunero? Bai, baina soilik atxaldean, Lasai. Bai, bihar daukagu bazki eguna, así que gustora. Bueno, primeran pasa eta asko disfrutatu. Bai, ni asker, zuek baita ere. Agur! Oraingoan, la única peñan gaude, Milarekin, kaixo, zer moduz? Egunon, ongietazu. Oso ongi hemen. Bueno, nolakoa da peña baten barran egotea San Ferminetan? Oso nekagarria, klaro, aurreko gunean parranda egin baldin baduzu, aurreko gunetan, ja nekaturik zaude etortzen zarenean, eta hemen da 5 ordu zutik gauzak egiten, eta bueno, adin bat dugunok gehiago, sufritzen dugu pixka bat. Baina oso eskergarria, oso polita delako jendearekin egotea, peñakoak naiz, peñakoak ez direnekin, bai. Eta txanda bakarra egokitu zaizu edo behin baino gehiagotan egin behar duzu San Fermin honetan? Ez, txanda bakarra egiten dugu. Bazkide bakoitzak egin behar du txanda bat. Batzuek agian bolondrez egiten dute beste zeo zer, baina beharrez txanda bat.
Beraz, txanda ona egokitu zaizu, ez? Gauean hau okerrago jarriko da, pentsatzen dut. Bueno, ez, pentsa, bermuta ordua oso kaineroa da, ze gainera orain fritoak aterako ditugu, jende asko tortzen da, eta lan egiten da, kasi gabean bezala. Bai. Engainatzen du kontua, ez? Bai. Hemen asko lan egiten dugu goizetan, bai. Eta, bueno, nola aurre ikusten dituzu geratzen diren San Ferminetako egunak? Bueno, nik esan dizudan bezala din bat daukat ja, eta orduan ezin dut parranda handirik egin, egia esan, baina, nire programa beti berdina da, gutxi gora bera, etortzen gara 11-etako egitera, 11-etako eta gero bermu torerillo pixka bat, eta, jarraitzen badugu arratsalde poteo ere, edo deskantzatu pixka bat, eta igo zeni ez noa zuzenetara, baina gustatzen zait ibilbidera joatea. Zezen plazatik ateratzen denean peña txarangarekin, ibilbide hori egitea, peñara hurbiltzen diren arte, hori gustatzen zait ere bai. Eta La Peña Unikak zerbait antolatu du San Fermin hauetarako, ezakit ekitariren bat, bazkariren bat? Bueno, bai, 7 egunean dugu egun nagusia, Peñako eguna, bazkaria egin genuen hemen, egoitzan, gero arratsaldean egon zen musikari bat O plazan, Richardson, egon ginen dantzatzen eta kantatzen, berarekin gustura, zezenetako orduetan, egia esan oso ongi pasatzen da ordu horietan, eta gero ere DJ-ak gabetan edo goizetan, gaur adibidez dago Asisko Urmeneta eta bere laguna aurpegiak margotzen, txikiei, baita ere txikientzat 11-etako bat egiten dugu, eta hori DJ-ak, musikariak, egun batean gaiteroek joko dute, eta beste egun batean txaranga bat, holan, bai, gure txarangaz aparte, noski, gure txaranga dago beti jotzen. Beraz, aspertzen ez zarete, ez? Ez dago denborarik aspertzeko. Geratzen den denbora txiki hori dalo egiteko, indarrak hartzeko berriro, eta berriro festan egoteko sasoian. Bueno, mila esker eta primeran pasa, eta animo barrarekin. Zuei politak. Caguetas. Oraingoan Danirekin gaude, kaixo, zer moduz? Osongi. Bueno, zer egiten ari zarete hemen, kontatu iguzu. Karikaturak, jendearen arima edo aurpegia edo ez dakit zer marrazten, bai. Era nork antolatzen du hau? Hau antolatzen du La Única Peñak, eta bermute garaian, ordubik arte edo hemen egongo beha. Eta noiz hasi zarete? Zer? Noiz hasi zarete? Hasikia 12 kaldera eta ikusten duzu, jendea hemen marrazkien bila. Eta gaur bakarrik egongo zarete edo beste egunetan zehar baita? Gaur besterik ez. Gaur gero jongo bazkaltzea eta gerokoak. Bueno, animo eta otro ondo pasa. Bai, hoi ziurtatua. Venga. Bueno, agur, eskerrik asko.
oraingoan Dani eta Martinekin gaude, Martin honen antolatzailea dela esan digute. Antolatzailea bera, gaiatu gaituena bera. Eta Dani gaitero bat da, bueno, zer moduz ekitaldia? Ongi, gogorra hasieran, kostatu zaigu esnatza, baina, bueno, ea pagaude, a tope. Eta zuek jotzen? Gustora, bai. Oraingoz bakarrik 1 metro egin ditugu bakarrik, así que, bueno. Eta hasi berriak zaudete? Bai, hasi berria, bai. Gaur atera gara leheneko aldiz, eta normalki San Ferminetan ez gara ateratzen Alde Zaharreko konpartxarekin, baina, bueno, gaur italdi honetanako bai. Eta zergatik animatu zarete? Herri San Ferminen markoan deitu zeuten ateatzeko, eta pixkatzea egiteko goizean, txosnetan, plaza hori eta une hori aprobetxatzeko, eta hori pixkatzea programazio herriko egiteko, hori. Eta, bueno, noraino joango zarete? Txosnetara, dantzatu pixkator, eta jazta, listo, bai, bueltatxo txikiot. Egi forzatu gabe. Pera, San Ferminetan ateratzen zareten aldi bakarra izango da, ez? Eta gero zer, juergarako tartea izango duzue? Bai, juergarako tartea San Ferminetan beti, bai. Ekitaldi batetik bestera, bakizu, juerga eta edan, San Fermina, festak bizi, denok bezala, noski baiet. Zongi, eta zu baita ere? Ez, ni zaitu bate gustatzen parranda egitea, ateratzen naiz goizetan besteik ez, egiten dut dantzaldi pixka bat, eta gero ja txintxo. Gero lotara, ez? Gero lotara, bai, siestaitera, tranquil. Igandetan meseta. Bihar mezara, joango gara, kantatzera, eta aurora, eta guzti hori, bai, meza, aurora, hori da gure San Ferminak. Bueno, oso ondo pasa eta asko deskantzatu. Deskantzatu, bale. Bueno, oraingoan Adamekin gaude, bueno, zer moduz? Kaixo, ongi. Kontatu diate, bueltatu zarela etxera San Ferminak ospatzeko, ez? Eta, bueno, hori zergatik? Eta ez, amari esaten, eta ongi, bai. Eta gustoko dituzu? Asko, erraldoiak, kontzertuak, bai. Claro, kontatu iguzu nondik etorri zara? Texasetik. Bidai luzea, eta gero San Ferminak bukatu ondoren, bazoaz berriro gara? Bai, uztaiak bukaeran, joango nahi. Eta, bueno, nola ospatuko dituzu San Ferminak? Tope. Zein da zure plan ideala, kontzertuak, txarangak? Bai, erraldoiak, gero hemen jan edo etxean ikusiko dut, eta gero gauean egongo naiz lagunekin eta kontzertuak animatzen. Beraz, parranda egitekora? Bai. Bueno, oso ondo pasa eta mila esker.
Jarana Peñan gaude Irantzurekin, zer moduz Irantzu? Oso ongi, egunon. Bueno, nola joaten ari dira San Ferminak? San Ferminak ongi, ikuste duzuen moduan, denetarako tartea dugu, gauean ibiltzekoa, goizean txikiekin egotekoa, bermu hartzekoa, eta oroar ongi. Tamalez, jakinaren gainean zaudete, baina joan den egunean, Jesus, Gaztelu plazako estenatokira igo behar izan ginen, egon ziren salaketak salatzeko, eta hori da, momentu honetan nik behintzat ateratzen dudan baina hori, baina bestela pozik. Eta, Peñako partaide bat izan da, nola bizitzen dira San Ferminak? Ez dakit Peñako partaide izateagatik den, edo iruindarra izateagatik den, baina, San Ferminak beti ilusio handiarekin bizi ditugu, emozio asko nahazten zaizkigu erraietan eta beti ongi. Egia da Peñek, jarduera asko sortzen dituztela eta guk hoietan oroar parte hartzen dugula, baina era berean jarduera irekiak dira eta kaleko edozeinek parte hartezake gaueko ateraldian edo gero arratsaldean eginen ditugun, jarautakalean eginen ditugun jokoetan, eta Eta ze ekitaldi prestatu dituzu zuek, adibidez ezakit, bazkaria, noiz dauzkazue? Gurean bazkariak egiten ditugu kuadrillaka, gero 11an egiten dugu Peñakide denok Santa Ana edo Piparrika plazan egiten dugu paella da, eta gero 13an aizpatuak edo anaituak gaude harmoniakoekin. Orduan jaranakoak jaisten dira, ni aurten ez naiz jaitsiko, baina jaisten dira, egite dute bazkaria bertan, eta gero egotzen gara berriz aldezarrera denok elkarrekin. Zezenetara joaten direnak joaten dira zezenetara, eta zezenetara joaten ez garenok egiten ditugu bestelako jarduerak aldezarrera. Eta gero joaten zarete zezen plazako atarira, eta ezak txarangarekin joaten zarete baita ere? Bai, askok hori egiten dute, bilbide oso egiten dute, joaten dira zezen plazaraino, eta gero bertan uzten dituzte, sartzen direnak sartzen dira, eta sartzen ez direnak beste zerbaitera joaten dira, eta beste asko, zuzenean joaten gara beste ekitaldietara, dela elektrotxaranga, direla jokoak, edo beste gauzetara. Irantzu mil esker, eta primeran pasa, ez dauden baina gehiago? Dirudi izanen ditugula. Eta a ber...
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com. Kaixo, Oberina Peñako saioa eta Maialekin gaude. Kaixo neskak, zer moduz Sanferminak? Ba, oso ongi. Oso gustora urte osoan itxoiten momentu hau, eta orain disfrutatzen, gainera gaurko egunarekin lainotxo atera dela hobeto. Hori da, eta txarangarekin baita, oso ongi. Eta bueno, Peñako partaideak izan da, nola bizitzen dira Sanferminak? Ba, oso ongi gainera, Peñako gazteak gara oraingoan, eta orduan bazkariekin eta guzti, super gustora eta oso konten. Gainera kamiseta bat daukagu eta guzti. Oso pozik, egunero daukagu planak egiteko, bermut, bazkari, eta gero lo que surja. Ze ekitaldi antolatu dituzue Peñatik? Bazkariak, ezakit kontzertuak, agian? Ba, gazte bazkariak dauzkagu, 11an, eta gero txarangarekin baita, momentutxoak, ez? Bai, gaur adibidez, bazkaltzen du Peña Oberenak, baluarten dela Peñaren eguna, eta orduan gero jamar gara denak baluartera bazkaltzera. Bueno, eta nola aurre ikusten dituzue geratzen diren egunak? Ba, oso ongi oraindik asko geratzen da, txarangarekin super ondo, gero, hori, super ondo oraindik asko geratzen da, Momentu asko ditugu disfrutatzeko, eta gogoekin. Bueno, neskak, mila esker eta oso ondo pasa. Agur! Kaixo Maider, zer moduz? Kaixo, ongi, zuek. Bueno, zer moduz doaz festak? Oso gustora, egia da guradiak ere aguantatzen ari digula, beraz oso ongi. Baina bero handia, Bai, nikarekin eskoan bada espada. Eta, nola aurre ikusten dituzu geratzen diren egunak? Bueno, ongi, gustora, musika, lagunak, bazkariak, bermutak, oso ongi, bai. Eta, parrandaz aparte ere, goizeko plana egiten ari zara? Orain ikusi ditugu konpartza, gaiteroak eta guzti, beraz oso ongi ere. Eta zer da Sanferminetatik gehien gustatzen zaizuna? Giroa, kalean dagoen giroa, jendea, denak txuri-gorriz, oso gustora beti. Mila esker eta primeran pasa, Maider.
moduz, gaizka? Beno, bagoaz. Zain ja beratzia eta pixkat nekatuta da, baina gogokin oraindik. Eta egun guztietan jotzen duzue? Egunero, bai. Hori, 14 arte, gelditu gabe eta bai, hori. Da, nola da jotzea San Ferminetan? Ikatua? Kriston sentsazioa. Oso gustora gaude beti peñarekin, ongi zaitzen gaituzte eta, zakite, gure hirian jotzea beti plazerra. Eta hainbeste jenderekin, nola egiten duzuen mugitzeko eta jotzeko? Eskerrak peñako kideak dauden gu pizkate zaintzeko eta osaktzea ez dakit. Mozkorrak gainetik entzeko eta. Eta atzo eskabidean taldearekin egon zinen, ez da? Zer moduz? Oso gustora, guretzat oso berezia den baita ere egun batean. Uztailaren 8, Germanen historia honengatik. Eta kriston jendea egon zen bertan, Bai. Oso polita izan zen eta hori. Oso gustora. Mila esker eta primeran pasa. Eskerrik asko, zuri baita. kide batekin, nola izena duzu? Eunatorkin. Eta zer moduz? Ongi, oso ongi. Baina justo gaur daukagu Peñakideon eguna, orduan gaur egun berezia. Nabaritzen da hemen kriston giroa, Bai, eguerditik zarangarekin, gaur egun polita da, guretzako. Eta zer moduz lehenengo egunak? Ongi, zeia larun bata izateko ongi, espero genuen jende gehiago, paliza handiagoa, baina ongi, soportable. Eta orain hemen Herrikon eta Arranon dituzuen programazioarekin, zer moduz Peñaren giroa, hobera joan da? Bai, ongi, bai, iaz nabaritu zen pilo bat, hori Herrikon ez zegoela egitarauik, orduan nabaritzen zen hemendik alde honetatik jende gutxiago ibiltzen zela, baina urten ja nabaritzen da berri Herriko bere gitaraua daukala eta bai, giro polita sortzen da. Eta nola bizi dira San Ferminak Peñako kide bat izan da? Normalean, egun osoan zehar kaletik, arratsaldetan daukagu baita egitaraua, zezenetara gaten ez direnentzako, daukagu baita egitaraua, eta gero, betikoa, txarangarekin ordu pilo sartu eta parranda. Eta zezenetako kontua nola dago Peñaren barneko kideen artean? Mundu guztia gaten da, sarrera guztiak saltzen ditu urtero, eta hori, zendido sortzen den giroa polita izaten da, jendeari oraindik gustatzen zaio. Eta geratzen diren azkeneko egunetarako, ze plan daukazu?
Nik, pertsonalki? Ba, lan eta lan egiten ez dudanean, pues hemen beti, txarangarekin beti. Bueno, ba, mi esker eta asko disfrutatu. Zuei berdin. Oraingoan bullizio peñan gaude, bueno, norekin gaude hizketan? Amaia naiz. Ani zuaiz. Bueno, gaur egun berezia daukazu hemen bullizio peñan, ezta? Hori da, ba, urtero bezala, ba, peñaren eguna daukagu, eta hemen elkartuko gara bazkide gehienok, eta, bueno, ba, hoxe, bazkaldu, parranda, eta, bueno, elkarrekin egon, bai. Eta, bueno, gainontzeko San Ferminak nola joan dira? Ba, aldugun bezala, ja gazteago ginerean, ba, hobeto eramaten genuen, baina, ja, bueno, 6an atera, ez? Bai. 7an baita ere, eta, bueno, hurrengo egunetan, ba, aldeguna egiten, gustora. Eta nola bizitzen dira San Ferminak peñako kidea izan da? Nik ustot aldatzen ari dela, lehenago agian sesenetara joaten zen peñakide guztiak, orain batzuk ez gara joaten, eta, bueno, hori ere aldatzen ari da, eta, bueno, peñakidekin, lagunekin, eta era desberdina, San Fermina desberdina daude. Bai. Eta ez zaretenok joaten, zergatik egin duzu aldaketa hori? Aldaketa, zesenketena eta, bueno, ba, gero eta jende gehiago esango nuke dagoela zezenetara joaten ez dena, eta, bueno, ba, horregatik ere, ba, jaia aldatzen ari da, eta, bueno, poliki, ba, beste jai batzu ditugu. Hau da, gainera, peñetan lehen, zezen orduan izten zen erabat, pertsana jeitsi, eta orain, gero eta gehiago dago tardeo, kontzertuak arratsaldetan, eman dute buelta peñak horri ere. Orain giro asko dago arratsaldetan, lehen, hori, zezenen orduan ez zegoen deus, orain bai. Eta uste duzu geroz eta gehiago aldatuko dela kontua? Nik esango nuke baiet. Ni uste jende gaztea gero eta gehiago gero eta gutxiago joaten ari dela, eta, bueno, ba, gizartea aldatzen ari bada. Bai, eta nik uste dut, bueno, iritsiko duguna, ez dakit ikusiko dugun, baina nik uste dut aldatuko dela, esango nuke baiet. Bai, hala ere, esan dute ere, aurten behintzat, eskaera pila bat egon direla peñetan pandemia eta gero, eskaera asko somatu dutela zezenetara joateko, así que, bueno, pues es que daude plana desberdinak eta denetarik. Bai. Bueno, bikote ba, mi esker eta asko disfrutatu bazkaria. Zuei, eta berdin.
Bueno, onaino gaurko saioa ikusi duzuenez, peña batzuk falta izan zaizkigu, baina ea harrapatzen ditugun beste momentu batean eta haiekin hitz egiten dugun. Bihar itzuliko gara San Ferminetako beste txoko batetik. Agor! Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.